Baserria, gure nortasunaren oinarria. Hemen biziko dira gure 20 protagonistak. 10 baserritar eta beren laguntzaileak izango diren 10 kaletar. 5 bikotez osatutako 2 talde izango dira. Goien etxeatarrak eta bengo etxeatarrak. Eta saio bakoitzean beren indarrak neurtu beharko dituzte auzolan proban. Proba honek taldeen baserriko bizimodua nabarmen baldintzatuko du. Talde irabazleak baserriko bizitzaren alderik atseginena ezagutuko du. Eta talde galtzaileak berriz, lanik gogorrenak egin eta txabolan bizi beharko du. Bikote bakarra izango baita 6.000 euroko saria irabaziko duen lehiaketa honen irabazlea. 10 bikote hauen lana ikuskatzeko 2 aditu handi ekarri ditut. Alde batetik Patxi Larretxea, baserrian izugarrizko eskarmentua duen laguna eta zuhaitz artean bizitza osoa eman duen baso gizona. Baserritar on bat izateko zer behar den erakutsiko dizuet. Eta bestalde Kristina Saralegi, baserria bizileku eta ogibide duen adiskidea. Emakume indartsua eta txiki-txikitatik ganadu mundua ondo ezagutzen duena. Zorrotza izanen naiz, baserriko lana epaitzeko momentun. Gure ohituretara itzulera, bizikidetza, adiskidetasuna eta lehia. Hau da, baserria. Maizter berriei ireki dizkie ateak baserriak. Baserritarrak dira iristen lehenak. Eurak gehiago ezagutzeko garaia iritsi da. Kaixo, baserritarrak! Ongi etorri baserrira! Zemuz! Ondo! Gogotxu zatozte, ezta? Bai. Irabaztea. Irabaztea? Gauza batzuk esan behar dizkizuet. Lehenik eta behin, 10 zarete. Baina zorionez, ez zarete bakarrik egongo. Morroi lanak egingo dituzten kaletarrak izango dituzue, 10 bikote osatuko bai ditugu. Ai, ama. Ai, ama, zergatik? Ze etorrikote den, horren beldur. Nik ikiarrizko konfiantza agat. Zaitik? Pues ala iruditzen zait. Mutil, guapo, eleante, sase. Hola. Zer behar duzu, morroi lana egiten duen bat edo bikote bat behar duzu? Bikoti ez dut behar, baina bide bat ez bista alegratu. Hori da, ez du arrazoi falta. Ondo. Ni bikote igual bilauko nikek, eh? Hola. Bueno, A ver. argi dau, biztan denez, zuek eskarmentu handikoak zarete baserri kontutan, ez da? Bai. Baina handik datozen haiekin nik behintzat nire zalantzak ditut. Eta ona hemen kaletarrak. Agerian da baserrian bizitzeko prest daudela, ez da? Baina noitzpete beniberrera etorri dela. Lehenengo impresioa. Motxila handi dira kastilera. Oiko porreta datoztila. Kaletarrak antzematen zaio, Bai. Jaskera horrekin. Zuek, baserritarrok, zuek ondo ikusi, Ondo aztertu. Bistak etzik asko launtzen, bine irutuzik horzio zer. Bai. Urrutitik dana politia izatea, Intxorrak, kanpuan 14 etxea etorritan lau. Ongi etorri baserrira, kaletarro. Aurrea. Segone, ze itxura hartzen diezu? Itxurez tangera polita haute. Bai, gero ikusi barra. Ara, gauza bat esan behar dizuet, ongi etorri guztioi. Ni ez naiz. Hemen, marmarka ari dira. Ze hitz egiten nahi zaite, meso eskontatu baten Ni batek. batut bi, nahi duztela bi. Batekin konformatzen ez, baina ni batut ja bi fitxatu. Zeinekin? NIP ez dakize, jartzen duen hori, eta hor metaleroa gustatzen zaiona, eta ongi, igual zerbait uztartzen aldugu. Ara ba. Bueno, hor ikusten dudan kaletar batek izugarrizko atzaskala, bai, ez izkutatu. Zure izena? Nire adia, Natalia. Haupa, Natalia.
kaixo. Kaixo. Zureak dira. Nirea dira. Beria jana esan da. Baina zuk badakizu baserrian Bai, zaudela. bai. Eta baserriko lanak atzaskola Honekin horiekin. oso ondo. Ez ditu iten. Horikin ez di behi jetxiko horrek. Gauza bat esan behar dizuet, ni ez naiz bakarrik egongo hemen ikusten duzuen, ez? Aholkulari eta aditu lanetan, Kristina Saralegi eta Patxi Larretxea izango ditut. Egunon bikote eta ongi etorri. Bikoteak zarete, baina bi taldetan banatuko zaituztegu. Goienetxeatarrak edo talde gorria, eta bengoetxeatarrak edo talde urdina. Argi daukazue? Bai. Az gaitezen ba, bikoteak egiten. Adi. Amalur. Norekin Amalur? Norekin? Bostakin konformo. Eozein? Eozein. Bai. Esan duzu bostekin 10 dira. Osea, ja dagoeneko... Kalkulu hain duten? Ni bakarrik bost ikuste itxu. Eta bostak mutilak izango Bai, dira. bai. Ondo. Bueno, norekin osatuko du Amalurrek bikotea? Xabirekin. Jaitsi mesedez. Ni Amalur Arbela iznaz, 40 urte ditut eta Oiartzuarra naz. Bizitza sinplia dakat, baina oso zoriontsua naz baserrian. Isinika! Ezautzen nautenek nik irabazteko aukerak dutela esaten naute, nik ez dakat oso zeuru. Espero dut, bikote sasoitxu o fuerte bat tokatzia. Xabier Roblegozo naiz, 20 urte ditut eta horriziko naiz. Nere bizitzako pasioa kulturismoa. Ena ezin ez baserrian nahitu, baino egun seguru nere partetik indar guztia jarriko etela. Pertsona arruak ez txit bat gustoko. Arroa naizela ematen duen arre, barrutik oso gozoa naiz. Oi! Gainera soloslea naiz eta jendea laguntzeko presen hau beti. Gura beti, belaunetik beti. Saio irazteko, dana emango, Bai. Amalur eta Xabi, bengoetxeatarrak izango zarete. Aurrea. Jakina. Gauza bat, Xabi, pozi. Bai. Eta zergatik pozi. Ni uste baita, lehenengo impresioa, pañuelo jartzeko, esain, zune joitu, eta kasta horrekin da, baserriko zea horrekin da, ikusi eta konfiantza hori transmititze eta baserrin... Konfiantza. Jarrera hori behar da eta... Bai, biak ikusita bikote hona egiten duzu, Amalur. Bai, ni guztua gaina, Bueno, sorteon. Eskerrik asko. Bigarren bikotea. Jose, A ber, zein tokatzen dan. zuk aukeratu beharko bat zenu, zein aukeratuko zenuke? Ostri. Etzeukiat, hola Mutila la neska? laneako mutile. Lanerako mutile, eta zeraitik ez neska bat laneako? A ber, beak ze jarrera erakusten duen ikusi beharko dira, baina betire igual... Indarra ez da, dena izaten baserrin, teknika amaina, bai. Jose, gauza bat, lehen zuk esan duzu, bikotea suertatzen baldin bada, Bai, ondo. Bai. Eta bikoterako mutila la neska hartuko zenuke. Neska. Aizu, edo zer gau. Aukeran, Bai, etxeo nere eskuzuek aukera duzu eia orduan, a ber, zein tokatzen zaiaken. Arrazoia daukazu, Jose. Eta Jose izango da... Iratxerekin. Ez nahi mutila, baina hobeto, ez? Bai. Nervioso da, jarri zuia. Zein etzan jarriko. Jose, urduri ala edo ze? Bai, pixka. Pixka, bueno. Jose Etxezarreta neok, 30 urte zezkeat eta Seurarra neok. 12 urten ezkeanek jau nitzean aiteipe, eta ordutio tope lanen aitzeneok ardikin lan. Pasa.
Bale, harri, bizkor, geldion. Aintzea gustatzen zaiak, espero nire bikotek idea baserri mundun saiau eta gustago zaiona izatea, eta nire aginduk ondo amango itula ikustea. Iratzelazkoz naiz, 23 urte ditut eta Gasteizkoa naiz. Txiki-txikitatik gimnasia ritmikoa praktikatzen dut eta nire pasioa da. Bale, etxan. Ostria, ze pasatzea hemen. 500 buruko hartaldea zeuki hau, eta dana banan ezautzeko kapazitatea bat zeukiat. Haudek, 16.320. 16.285. 16.222. Zemaki oso horretxe ezautzeko. Torpea izateaz gain oso despistatua naiz. Eta oso erraz egiten dut negar. Sekulako mala hosti ez zeukiat, eta gaina arroneok. Bale, etxan, ekabindioz! Etxan, la hostia! Zuen taldea, talde gorria izango da. Eseri mesedez. Goien Etxeatarrak edo talde gorria, hause da. Sorteo. Segone. Haupa Segone. Segonek bikotea osatuko du Nataliarekin. Zer gertatu da? Lagundu. Segone, mesedez, lagundu bikotea duzula, eta. Segone horrutzi dezu. Lurrean. Kaixo. Hola, kaixo. Natalia, zer izan da, istriputxoren bat? Istripu txikio bat eukiet. Felipe Sarrea naiz, baina Segone ezala izautzen atate, mundu guzi. 52 urte dauzkat, eta zigamizi naiz. Ne afizioa beti animalikin, hau da gue bizitza hemen. Bakarri bizi naiz. Pareja batekin bizitzeko da, ez du probikin, ez da inola izango den. Natalia Perez naiz, 28 urte ditut eta Donostiarra naiz. Oso abenturera naiz, oso pirata eta bidaiatzea asko gustatzen zait. Txikitate, beti basarri lanetan nahitu gara, hori eta dena eskukin, eskutire basarritarren giltza. Eskurik ezpada, ez da jauz. Lasai! Natalia, apur bat da zerre orduan. Hasiera ez da oso nahi izan. Ba ez, baina bueno, espero de konpentsatzea, Bai. Bai, konpentsatuko jazu, lagunduko jazu, dena erakutsiko jazu. Bai, lasai. Lagunduko jazu, vale. Segone, eta zehaitik ez ara mugitu. Nahi no ikusi jazea reazionitatzen. Laugarren bikotea egingo du. Asun. Ja. Boa, chaval. Relajatu. Hola. Ze esperantza daukazu, Asun, hor aurrean daukazun erramiletea ikusita. Nik erranduta izti, mutiko hori. Zein, hau handia. Bai. Handia. Handia gustatzen zaitzizu. Urrundikan ikusi du, pa mi. Bai. Ikustagun, norekin osatuko du Asunek bikotea? Andonirekin. Asun Elizalde naiz, 36 urte ditut eta Amaiurren bizi naiz. Ikusten duzuen bezala, txikia eta fina naiz, 50 kilo bertzerik ez ditut. Baina baserrian alitzeko edozi lanetan, kapaza naiz. Askit jarrapatia naiz. Beti nago mugitzen eta ez naiz hori geldirik egon oso urduria bai naiz. Lasaia eta nagia naiz. Bizitza patxara sartu behar da. Baina eman behar denean... Andoni Larrarte naiz, 22 urte ditut, eta Onjarbitarra naiz. Ez da sekula baserri batia lanik egin, baina indarra soberan dakar. Asun oso pozi. Bai, musika badugu zerbait hori aman komunean, orduan zerbait inen dugu. Metal. Metal. Metalera, zara.
Barkatu, Andoni? Ahotsa? Ze? Ze ongi. Guazen ba urrengo bikotearekin. Amaia, zure bikotea zein izango ete da? Maitane da. Bi emakumeek osatutako lehen bikotea da. Azkaza luziek eta ez tazkazu zuk, ez? Ez tranquil, kendu indoz. Hora, usta ez zaiz. Zena zorkan duketu Laniako bania. prepauta etortzia. Amaia Berandiaran naiz, 36 urte ditut, Andoaindarra, jaiotzaz baserrikoa naiz, baino ja serio 13 urtekin hasi nintzen atxa imorroi bezala eta harri jetzi eta hartitako lan guztik egiten. Argi do, baserriko lanetako emakumea eta gizonak ez diala igualak. Eta nahi nuke, indarrian da langilean gizon bat tokatuko baritzai da. Maitane Uribe naz, 25 urte daukot, Aramaixotin ator, baina oin Donostin bizi naz. Psikologia ikasi dut berez, baina ikusiko zuenez ez da nire malaletxia sendatuko dagoen terapiaik. Gehiegi prepatzen jan emakumeekin ez naiz ondo ematen, ze nik ez dakit, orduan ez diet ulertzen. Nire afizinuetako bat, tuerkina praktikatzea da. Tranqui, yo perreo sola. Jesus, erraka. Hori bai, nire afizinurik handixena da, selfiesak ateratzea. Txoak ilaizte kendu izizunik. Mesedez zuen taldera urdinera. Amaia. Zer? Atzaskola luzeena ez duzu ondo ikusten. Ez. Nik oso ondo moldatzen naiz, así que dena... Kalian, moldatzen ze ondo. Kalian, etxean, dena egiten, gauzak egiten, bazkaria egiten, dena egiten. Bai. Ikusiko dezu? Amaia, ez da notizia ona zuretzat Natalia talde berean egotia. Bai, bueno, ikusiko dugu, beha oso seguru do. Zu, ez ordea. Neste, ikusi inor baserrin, azkazaluziekin. Ikia egongo ala, ez dakit. Neska bat etorri da azkazaluzeakin, orain bai ikuste dituzu nire azkazalak, ez da? Baina guan dilan ez dizut ikusi. Baina zuri ez dizut demostratu behar ezerrez, demostratu bai nire bikoteari. Bale, orduan ez esan ezerrez, jazta. Hemen saio honetan bikoteak oso garrantzi handikoak dira, baina zuek egin beharko duzuena talde lana ere bada. Bale. Guatzen ba, urrengo bikotea egitera. Bikotea izango da Gari eta Gontzal. Gari Lauzurika naiz, Bordoakoa eta 30 urte ditut. Txiki-txikitatik abeltzaina izatea izan da nire ametsa. Bizitzan lema bat dauka. Hau erabili behar da, hauek alik eta gutxien erabiltzeko, eta hau beteta egoteko. Espero dut nire bikotea hola izatea baita. Nire fisikoa eta egora fisiko honean egotean nire lanerako funtsezkoa da. Gontzal naiz, 35 urte ditut, ertzaina naiz ofizioz eta 24 orduko jarrera eta izaera daukat nire lanarekiko. Laguntasuna oso polita da, baina lagun bat traizionatu behar bali badut programa irabazteko, traizionatuko dut. Bizitzan, kabroiagoa izan behar naizela ikasi dut. Saio honetan, nire buruari emango diot lehentasuna. Oso praktikoa naiz, eta programa hori irabazteko zer egin behar duan oso garbi daukat. Talde gorrira, mesedez, bikote. Ezagutu dezagun urrengo bikotea. Ibai. Bai. Lau aukera dauzkagu zuretzat. Berdin duz, niri lanerako gogua bauko eta daramuteko gogua bauko nikingo pareja dozeina, zurekin bai ingo nauke, oseak, trailo. Gertatzen dena,
hemen zuek epaitzea da, nire lana. Bai. Kontuan hartu. Bai. Ibairekin... Edu. Hau ba. Ibai eta Edu, talde urdinean zaudete eseri mesedez, talde urdinean. Bueno, ikusten duzuenez, hilea edo orrazkera oso ezberdina daukazuela. Gauza bat pentsatzen ari naiz. Edu. Ez dut hilea moztuko. Duelua izan dema da, ez bozu mozten ulia etxera joan bi hermanaz, igual bai moztuko. Jarrai dezagun. June. Kaixo. Hiru aukera dauzkazu. Nik uste neskaren bat tokatuko zela. Neska bat? Bai. Orduan beñatekin ez? Ja, bota duzu zure apostua. Juneren bikotekidea beñat izango da. Hala ba. Poliki. June Quintana naiz, 25 urte ditut, eta bakaikukoa naiz, Nafarra. Txikitatik animali pila izan ditugu etxean, pila gustatzen zaizkit, eta horregatik Leonera joan nintzen ikaste albaitaritza. Oso pertsona lehiakorra naiz, eta espero nire bikotekidea gogotsu eta langilea izatea. Ez zaizkidalako pertsona alferra gustatzen. Ne afizio handina ez errezitia da. Hain beste ordu pasten jute ez erreziten, azkenin egunai ordu falta zizkiola zer produktu egiteko. Beñat Felipe naz, 20 urte jut eta hoi hartzu manaz. Bi bikote besterik ez. Urrengo bikotean, Ainara. Bai. Ainararekin, bikotean, Aintzane izango da. Ainara Gotxi naiz, Olabezarrekoa, eta 34 urte ditut. Baserrian bizi naiz animaliz inguratuta. Behiak, txerriak... Animalia hundiei pixkat beldurra dauket. Aintzen Etxebarria naiz, 33 urte dauzket, Amurrioka naiz, baina hemen zehaman daramat ja 9 urte. Nire bikotea gustatuko litzaidake emakume bat izatea gizonezkoi egurra emateko. Bengoetxea tarrak izango zarete? Bueno, bikote bakarra gelditzen da eta... Nahi tatxo? Igual gaztego izango da. Zenba dituzu? 70 bat? 58. 58, zer iruditzen zaizu? Ondo konserbatzen da. Luis Ibarguren naiz, 58 urte ditut eta Lehazpiarra naiz. Hala, venga, pasa. Pasa hau. Ali, hainduak ematen ohituta nago. Jasotzen, haitu inber da. Eta... Ainhoa Azkuena, 24 urte ditut eta Oredetakoana. Interneten pasteteguna, ze streamerrana eta gamerrana. Zer de gamerra? Gamerra. Talde gorrira, mesedez. Ja dagoeneko taldeak osatuta, lehiakideok, bikoteak, azkar pasatzen da denpora. Hemendik ordu betera, auzolan proban ikusi nahi zaituztet. Zorte hon eta ongi etorri. Me cago en la puta. Natalia! Me cago en la hostia.
Ostia! Ondo zago? Lasai, Txino! Lasai, lasai. Lehenengo bete beharra taldeko arropa eta koloreak estrainakoz jantzea izango da. Sartzen bazaizkien, noski. Justo samar igual, ez? Baina, bueno. Moldatuko zara, beti? Ego hartu. Ostia, igual, baki zer dian ayunoak? Ez. Ez? Nik esate izu, ni jabete pare batien, 7 kilo bera, osea, que... Ostras, ez da txantxetako gauza, Hau ize da, behin jatia. Egunen behin jan. Kitxo, edan naizuna, egunin behin jan. Eta ez dago erdizka? Ez. Erdizka ez, erdizkaan igual kafetxo bat. Kafetxo bat o salda emat, baina kitxo. Bueno, probatzen dugu, Zeratik gantzen da. Bai, Nikolako berdin, etxako mokua. Gimnasio pixka dena hor egiten gara. Hola, ondo. Pixkat. Bai, pues, a ver. Igual buru falta, Nik iarrik uste biliko naki bazterrin. Buru igual zugarri barko zu, porque... Bai, deportista jaz orduan. Deportista hor egiten bai, hola. Sokorista naiz, ez elebiltzen naiz eta... Mira, soroslia, joe. Forma, mantendu behar da... Ondo, nahi arkitorriko zi soroslia. Ezakitik gerita. Ostra, orduan, atea morritzu putzu. Hombre, bai. Gaina igual putzua guztua botako nani, ikatetzetik, Baserritarrek baserrian bizi iraun behar badute, euren bikoteak aberekin ahalik eta azkarren ohitu beharko dira. Estik nahi, eoskorra. Venga, paga. Eutxo. Lehen pausoa, abereak ezberdintzen jakitea izango da. Aizu, Xegone, eta bakitzu zein da neska eta zein da mutila? Bai, behitu azpigurri. Ui de matrikula. Matrikula honor daka, honek. Oso ondo egiten du, Ai, amatu. Erraza moten du, Edu? Vale. Bueno, madre mía, tío. O sea, ¿a dónde nahi? Suave, egin berba suave. Bendi. Ez, oin edu nik itxatute moruen, nola. Ba. Egin berba. Edo zer esan zehose, ba. Eixo polita, en plan, euskara ez da oso ona, eta Ibai, en plan, hitz batzuk enseñatu dit, baina, en plan, osea, ahaztu dut dena. Osea... Ni Ibai Alberdi naz, 21 urte dauket eta txabaltako naz. Kalimotxu eta kalio guztia jat, baina baserrixa da nire bizitzia. Nire afizinio ikandixena beixa di, osea, ez dakuet geixau, osea, beixak eta beixak. Bueno, hau da txolin, nire amor platonikua. Oin betirako hau nire bizkarrien. Edu Pascual naiz, 25 urte ditut eta Bilbon bizi naiz. Nire itxura zaintzea asko gustatzen zait, eta baserrian nire itxura zaintzea saiatuko naiz. Mi papá y mi mamá metieron la cara demasiado bien. Hostia! 18 urte nituenean, Burgosetik Bilbora etorri nintzen. Uste dut hau aukera ona izango dela nire euskara hobetzeko. Tranquil, erakutsi uztateta. Txikitatik Demi Lovato asko gustatzen zait, eta Juan Magán, eta Maluma, eta Lola Indigo ere. Programara etorri naiz ondo pasatzeko, eta nire asmoa irabaztea da. Eta mutil dotore baldin badago programan, ba, hobeto. No me jodas. Akabo bakea, leia ate joka dute eta serio jartzeko unea da. Baserria eta abereak ezagutu ostean bi taldeek lehen auzolan proban indarrak neurtu beharko dituzte. Bengo Etxeatarrak talde urdina, ongi etorri. Bi ezberdin. Talde gorria, hemen dago ere, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, ba, hemen gaude, auzolan proba egin behar dugulako. Ongi etorri proba honetara. Azalduko dizuet, ondo entzun. Proba honek 3 fase ditu. Lehenengo fasea. 10 ardi talde bakoitzak sartu beharko ditu arditegian. 10 ardi. Honetan, kaletarrek egin beharko dute lana,
bakarrik, eta ja dagoeneko estuasuna ikusten dut aurpegi batzuetan. Egon zaitezte lasai, zeren sailtasunak ikusten baditugu, baserritarrei zuei laguntzeko baimena edo emango die. Bai, bigarren fasea. Baserritarrek esne ontziak, hau da, esnez betetako ontziak hartuko dituzue, eta beste albo honetara pasatu beharko dituzue. Pasatu, kukainak zeharkatuz. Hirugarren fasea. Ontzietan duzuen esnea, zuei dagokizuen ontzian sartu beharko duzue. Esne gehien lortzen duenak irabaziko du. Ondo entzun orain, adituek emango dizkizueten gomendioak eta arauak. Arauak, Patxi, zeintzuk dira? Bai, entzun gorriak eta entzun urdinak. Animaliak, horiek ezatike hartu eskuekin. Edo zerbait minik egin. Zerbait jolako itxema da, ondoriok izango die. Ondo esan da, Patxi. Kristina, ze gomendio emango zenioke? Bueno, ni komendatu baizuetea, ongi eitu, Beitu ardik zela sai dauden. Inbertzinukea, bi jarri atekan auzkaldetik eta beste hiruek hartalden erdire sartu. Mantso, mantso. Gauza bat gogorarazi nahi dizuet. Talde bakoitzak bere arditegian 10 baino ez ditu sartu behar. Ez 9, ez da 11 ere. 11 sartu ezkero, soberan dagoen ardi hori atera beharko duzue, fasea ontzat emateko. Bai, hori kontuan hartu. Gauza bat egingo dugu, zeren ziur aski zuek estrategiaren bat edo antolatu beharko duzue. Denbora pixka bat emango dizuet, hitz egin zuen artean. Auzolan probarako estrategiak zehazteari ekin diote bitaldeek. Eta liderrak izan nahi dutenak hasi dira erabakiak hartzen. Lehenengo bosta juntatu, 10 erdi apartau eta bastarrontan karri. Honea, gero bi auskalden jarri, eta gero hiruen artean bi amendik eta beste atzkaldetik eta elkarrekin. Gero hangeratu ez irteteko ardia. Sartzen dira esatia portero bezala. Ba, nire ustez hobeto da bat eskuinetik, bestea eskerretik eta bat atxetik. Horrela, nik uste dut horrela da hoberena. 3 korrika egun beraiekin eta 2 atea. Korrika, bueno, ez dela hartu berre, lasai. Lehenago sartu behar dira, 2 edo 3. Ez ardik danak, amarnak. Alba ez du amar. Adibidez, 13 sartzen dira, ez? Eta gero nola ateatzen dugu 3 horiek. Atekuak utzi, baina argi. Bat ateako dira. Bat atera, itxi. Bat atera eta itxi. Bale, osea... Bikoteak, adi, zuen tokietara, 3, 2, 1, lanera! Venga! Venga, Rubio, segi aurrea! Erditik, ala? Horratzen desion! Vale, venga, Eraman! Ale! Utzi ateatzen hortikan. Horrela, Sabi, oso ondo, Sabi, horrela, Sabi, oso ondo! Zuen, por si acaso el dudiona. Gibele gogor. Aintzane, zu ez, handik. Aitzenen eskaldetik! Vale. Sabi, hortxe! Utzi! Hey! Utzi! A ver, atenditu! Utzi! Ondo zagoz? Osea, lehen gauza ikusi dudana, da, en plan, jokoan, osea, ginenean, osea, lurrean ikusi dut, eta, osea, lurrean basego, osea, nik joan naiz korrikan, plan, osea, laguntzeko. Eskutsatu, bat dela igutzi! Utzi da hartu gehiago! Euro, bat dela igutzi, baki! Onea!
Txatu! Indio! Natalia! Natalia! Aintzane! Natalia! Ona! Eta haupa ekipo, aquí! Ona, amen! Baino, horrez! Base mendika! Natalia! Torri unetao! Animatzeko, animoa, nik emantzuzka animoak eta esan, datorra atzeixao. Natalia! Ostia, bazazin dena zetako sartu zara! Ditugu, bat, biru... Natalia! Baina zetako sartu zara! Ostia! Kabela, ostia! Natalia, bazazin dena eta zetako sartu zara! Erabil! ¿Qué jodas tú? ¡Me cago en Dios! Tío, ahí mira, Teixe, me cago en la puta. Rubio! ¡Natalia! ¡Atxerago! Es que atera... Bai. Aitzane! Corri! Ezalbora! Corri! Ese es horra. Ba, torri neto. Lasai! Natalia! Ez sartu barnera, egon una txotik vigilatzi, ez sartu tartera. Ostia! Eta gero ez daki zer gertatu den zen, eta, denok, zeudeten, en plan, garrasik egiten. Lasaitu! Natalia! Hau itxi! Joder! Venga, Xabi, horrela oso ondo! Xabi, lasai! Ondo zabitze, lasai! Natalia! Ez jarri aurri! Torri unetao! Aurrin ez jarri! Atia, estan dizu ze horre! Natalia! Natalia! Se cabe la hostia! Natalia! Zatu neto! Utzi ardiera pasatzera! Zero horra tinde azten zara! Hola, vale, ertsi hori! Natalia! La hostia! Zeta doia azten zera! Ateago zuek, espazio! Vale, ertsi hori! Itxi! Horre ze hostia gorri jorrekor! Itxi! Claro, es que besurera falten basara igual hobeto! Horri, jode! Natalia, zeta doia azten zara! Zu zaude hemendik eutxi, ez jarri atani nula! Hostia, jarri hemendika! Zue ez atera sartu! Azten diela izartzen, ez egitu atzetik! Sí, lasai! No, a mí no me hablas así, ¿vale? No me hablas así, ni tú ni nadie, ¿vale? Va. ¿Qué va? Vale, lasai! Venga, Natalia, primera! Adi baserritarra! Laguntzera! Atorronea! Es que eskaletu, Natalia? Venga, recaude amar! Venga, dela! Ale, azul, ale ortiz! Bai, azul zen ardita! Venga! Ale, Natalia! Atzea! Etorri gure atzea! Lasai! Ale! Atzea! Lasai! Ya venga, es que ahora egiten. Bakitzu, saltzino! Lasai! Azkena, bikotea, pues, ez naiz konfiantza ematen, eta, bueno, nik negarra egiten edet, berari ez zaio gustatzen, baina eske pertsona bakoitza mundu bada, eta nik negarra ez dut minik inorrik egiten. Ze uiu pixkoaten gateki negar ez du zeheni. Nik alak usten dut, Venga, segi, goazen gure aldea gutxinez, venga, segi! Zu, batzuk alde hortik, horrea partitzeko taikarea. Bestela, hola ez dien nena jungo. Oida, venga, zemade, kontau. Ongi zaude? Batzuk alde hortik. Lasai.
Eta lehenengo guna da, baina eske horrela jarraitzen bade, nik ez nahi jarraitu berarekin. Maitia! Xabi, honea! Venga, bai, ondo, Ibai! Bai. Suave! Hacia! Eusi, poliki! Venga, poliki! Sartu poliki! Sartu poliki! Zenbatu! Lau, 6, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vale, bi kanpoa. Listo, vamos. Leo, lasai. Quieto. Amar, urdinak! Ja! Baserritarrak hartu ontzia! Venga, bakoitza bat. Dalia. Uy, venga. ¡Ondo, capitán! Bueno. Enorme, qué bueno. Opa, Maia, venga, paciencia. Lasai. Lasai, Lasai, Amaia. Poliki, Amaia, poliki. Aurre behitu, Ondo, June, ondo. Lasai, Ainara, lasai. Oso ondo, Ainara, venga. Oso ondo, Ainara. Oso ondo, Ainara. Venga. Oso ondo, Ainara. Beste ez ez da zera esaten. Suave. Aurre beratu. Adi taldeak, azken minutua! Bost, lau, 3, 2, 1, lana amaitu da! Dios. Pero eurak esan dago gu ez gabitzela jolasten garbi. Eurak ez dago jolasten garbi. Esan du hori? Luisek. Jarri dian paren eta oiztaka. Ia barruntzean. Ondo zen duketen barrunt. Luisek esan duz niri. Ibai, xea. Bai, gio nahi ere bai. Bai? Bai, eske, bueno, ni pentsatzen nuen handikan genbiltzala zaiten, trabaiten, ta junaz, ta segurakoa. Zer da hau? Joku gabi. Barkatu baina eurak ez dago joku garbi hauki, porque beina sartu da gure hartalian barruan, eta nik esan dut beñatei. Osa, susurera. Porque susurian biozu, itxi guria daukugula ardisa sartzeko barruan. Eske hori ez da joku garbi bat, ez? Orduan eurak ez eskatzeko joku garbi bat. Ardik ondotzi jozten barrua eanen, neska hori izena ez da nola auken, hori inda, emozionauta sartu, zetana zihozten eanen, klabau. Baina indo moztu hartaldea eta sartu die 3 lau. Eta sida celebratzen. saltoka. Hori egin nahi zito, he dicho, egin dena, pero eske oso zaila da. Eta gaizki, orduz geroztik gu, joan garelikan zueri laguntzera, kaletarrari, Negarrez neska bat ez da fijatu nahi. Bai, azazkea luziakena. Auzolan proba hau bukatu da. Aldi batetik, bikoteka edo bikote hoietako baserritarrek lortu dutena zehazteko, esate baterako talde gorrian, berdek kolorekoa utxik dago. Berde kolorekoa gari da. Talde urdinean, Amalur,
Esnerik ez? Etzio motel, etziok. Etziok. Bihargo saltzeko etziok, esneik. Galdu ezkero ez da kaferik ere, eh? Ez dare, Kontuan hartu. Bueno. Berdea! Ibai! Ba, etxua pasau, zein gojoa pa. Bueno, 2 eta... Ara, Amaia. Ezin pasa. Hau ez da Maitaneren ardura, ez? Ez, bueno. Bueno. Ez, baina bueno. Ez, hori neria, baina ni ez pasa alperri da. Ez ara trebea, beraz? Ikusizu ez, Uste ez tole esan beharrik? Neurketa egin dugu. Esnearen neurketa. Taldeka esango dizuet eta argi dagoenez talde irabazlea auzolan proba honetan, talde gorria dela. Bueno, horrek zer esan nahi duen? Abantailak izango dituzuela, baserrian egingo duzuela lo, eta gainera aurreratzen dizuet, zuen esfortzuak berreskuratzeko aukera izango duzuela. Eta ez duke jagorik esango, ikusiko duzue. Zorionak egindako lanagatik. Talde urdina, zer gertatu da? Natalia, zergatik egin duzu negar? Natalia, zer gertatzen zaizu? Ez gustatzen jendea gaizkitze egitea, karraxe egiten. Ez gustatzen. Ez da toleratzen. Ekabela, hostia! Natalia, zatu neto! Zetago jartzen zerago! Hostia! Norbaitek gaizki. Bai, gainera nire bikotea. Erori egin naiz, saiatu egin naiz, baina ez da erraza. Eta bestea, joder, horrela karraxe egiten, horrela zaitatatuko, ni él, ni nadie. Ez que ez nahi eta eskarpegira ikusi, ez que ez daka... Ez dago kontentu. Segone? Ni ez jo gaizki esateatek erran, nik erran dut, atozun etxao eta zun kasu egiten, orduan huio gehiago egin diot, eta hori hartu du gaizki. Eske forma daude gauzak esateko baita ere. Azkenen tentsioa zen jokun, ez? Tentsio asko, eta guk esaten hortik ez daize, eta baserretara esaten ziren beste zehoze, eta azkenen zene kaso ez jakin, Claro, baserretarak ezin haitxuko zien goxo, porque batu buiaka, beste buiaka, gure buiaka, eta ez genuen haitzen batez da... Adiazteko gukero uiu pixketin bat. Gauza bat, honetaz luze hitz egiteko aukera izango dugu, hemendik gutxira, negutegian. Hala eta guztiz ere. Talde galtzailea, talde urdina da. Basentitzen dut, baina zuek baserri honek duen atalik txarrena biziko duzue. Alde batetik, lanik gogorrenak egin beharko dituzuelako, eta txabolan egingo duzue lo. Ondo entzun duzue, txabolan. Hemendik ordu betera, negutegian, elkar ikusiko dugu. Ordura arte, ondo segi. Nik horrela? Ez. Pertsona horrekin ez zela ulertzen, ez daia jarraitu benetan, Ja, baina ikusi ez nahi pinien, uste ez normala dela, ezin da gara negarrik ekin. Ze, uiu pixar bat indalako ez da olako tonteetan negarra eta osteak editan. Talde gorriari iritsi zaio auzolan proban galdutako indarrak berreskuratzeko unea. Garaipenaz gozatzen da biltza, txuleta saporea duen garaipenaz. Baijo! Txuleta! Gaur jan, neka bendioz. Hostian. Iar igual ez teo jango eta... Nik esan behar dizuet, superpozik nahola, ze super zintzo jokatu egu, eta, izan geha, ekipo bat, lehenengo segundutik gan, Bai, baina, beste taldekiko behintzete, garbi jokau dola, garbi. Bai, aurre hartzen zienen gure partetik etxeak iruditzen ondanik oztopoi jartzea beraiei, eta ean partetik bai ikusi diaula, nik gaun neok, esatekela, baina noa di jozteok, ja ardik barrua biderauta zerean gainea, bazi joztean. Ematen dik talde pixkat,
lehenengo guna da, lehenengo froga da. Zu baserritarra zara, nik aletarra, jo, lagundu pixka bat. Batukatzen jatzuna da, berakin itxia berba, lasaitasun. Ez, berarekin ez ditze ingo, nik eduk, ez. Bihar beste modu baten hartzeko, hau, porque bestela bihar zu komisara ondion horrekin, eta esari izan bikote... Ja, baina bakizu gertatzen den, orain nik ez nago gustora berarekin. Ta nik aur nago, pues, nahi den nire etxera jun. Horrela. Jo, en plan ez negarrik egin. Ja, baina eski nahi zuen, quiero. Txoke asko dugu da baserritarrak eta kaletarren artean. Hoi da. Eta hemen dan horrea bat. Bai. Gainera izan duten eztabaida Nataliakin eta ez duela lagunduko ere. Bai, ez. Jarrio txarra izan dute. Tu nire harra saltzaude. Orain dika. Ba, baina, ni ui izaten antzon, eta uek jaten ditzeko ui izaten antzon ezka izkingate. Ja, baina eski... Zatu unetxao. Tetzino kasurik egiten. Jokuten nintza, baina zu gehiago. Ba, eta gehiago, tuzuko ordu animazioan eri kasuin. Hortan nahi retzipateun bidu itzen zu gaizkiartzia. Eske behitu, nik horrela? Ez. Pertsona horrekin ez ditela ulertzen, ez daia jarraitu benetan, Ja, baina ikusi ez nola ipini den. Uste ez normala dela, ezin da gara negarrik ekin. Mina egiten dira norbaiteri negarrik egiteko. Nik uste duten plan gaur esan lehenengo froga izan dela, igual bihar... Ja, baina, bai, bikote horrekin... Ez zedun ikusten. Zidun ikusten, ze uiu pixar bat indalako olako tontetan eharra eta osteak editan. Ez dut isusen arpatza. Iritsi da basarriko lehen drama. Segonek eta Nataliak ulertzeko arazoak dituzte eta bakoitzak bere bidea hartu du. Bestalde, talde bakoitzak uste du besteak ez duela garbi jokatzen. Egoera hauek argitzeko unea da. Negutegiaren unea da. Gabon, eta ongi etorri negutegira. Lehenik eta behin, talde gorria, zen moduz. Erto, baserrian egon zaete, ba? Iratxe, postozik ikusten zaitu. Bai? Bai, zergatik? Afari hona izan dugu. Afari ederra izan duzue. Bai. Zer izan duzue, afaltzeko? Ibai, entxalada. Bueno, baina gero txuleta, Talde urdina. Amalur, buelta eman beharko, ze, garo, txabolan gauero lo egitea... Zue bikotea ondoan izango dezu, Ke, bestaldea bialdui, bazpare. Konzentratu konberdiao. Bai? Bai, bazpare urrutira bialdui. Amalur, konta edazu, hemen gubito bakarrik gaudela. Tentazioak egon aldaitezke. Claro, ez ditu, hombre. Bazpare urrutira bialdui. Ibai, animak goian daude. Ba, beria jote ma animuek ez dauz eitxei. Ba, urrengoen hobeto ingo eta urrengoen irabaz ingo eta honi fango dira, txabolara. Seguro, gainera. Biharkoak. Parkatu haintzen esan. Ondo jokatu deula. Ondo jokatu duzue? Osondo. Ainoa zer? Ni uste neiko garbi ez dezuz jolastu. Zuen partetik ikusi dau lehenengo reakzioa izan dek, gure ardik barrua sartzea zigozten Xabi jarri dala, aten erdi. Baina etien zuen, Zaitzane eta kompainia. Tío, ahí dira teitze, me cago en la puta. Rubio! Hori bidea baldin bada, bardun ja, zikinkerin hasi behar baldin bada. Baina etzien zuen ardin, ez? Ardik danan azien. Bai, de acuerdo, baina oztopoa... Luis, gure sartzen nahi zituan, da Xabi ikusioen gure sartzen nahi zila, zue bazen duten beste 10 ardian, ez gure utzi tapaken? Me jodas, tú! ¡Oia, joko garbia! ¡Oia, joko garbia! Hiru jarri zazte aurrian, mio gaina, aurrian, vamos. Hori dek, ez de garbi izen. Amaia, itxoin, Amaia, zer uste duzu honetaz? Garbi jokatu alduzuea dela, Luisek esaten duen bezala, ez duzue garbi jokatu. Aseratik hor danak ez jakinan gatikane gauza garbi ez dira ikusi, orduan. Hola, ez da, nahi eta nahi gabe, danak uste nahiko okerribili gala eta punto, ez dakit. Zuek ere bai? Bueno, ez dakit. Eurak esaten baue, ez egon danan pendiente, a ber, Amaiak onartzen dut, zuek ere...
Bai, Xabi jarri da aurrien eta berak aitortu da, berak jarri da nabixen aurrien, Baina, ez zean proiektuta ateparen jartzearez. Hoi nik gaztek zikin jokatzearez. Baina ikusi dek ja estrategien, nun benga, hogai oztopa jarri bartzea. Estrategia da, bale, bino, estrategia zikina da. Zikina zeba. Zikina zeba, gaude, ardiak sartzen nahi eta aurrian jartzen zaz. Ezak ez duolako izan ez jartzeko, ez esan du ardiak ez hartzeko. Bai, arauako horiek ziren, bino beste gauza bada zikina garbia den. Eta garbia ez da. Baina ez du esan ez dara hori zikeko. Altzenin bai, bino zikina da. Guk irabazin nahi genin, ez? Bai, zer gauza ingo genin. Klaro. Lege barrutan sartuta. Aintzane, pozik zaude hau entzun da, zikin jokatu duzuela alegia? Ze guk beste pentsamendu bat genuen. Hor jartzea, ni jarri naiz han, bai, ardiak ez... Zuk oztopatu duzu? Bai. Eske gaina esan du... Ainoak erantzun gehiago. Ez, eske asiran esan du, oso garbi jokatu gu. Zueka jokau duzu hola? Zueka jarrizatea teparen? Etzeundeten zuen ardiak babesten, gureak kentzen. Baina, gureak, guztiena dira. Ibai, zuek galtzearen kulpa eurek aldaukate. Ez, gu galdu gure kulpatik, guk ez daulako pasa, gu pasa hori galduko. Baina, ez duzue onartzen. Bai, nik klaramente esan du, zuek esan duzuena da, hauen joku zikina egin dutelako. Eurak hasi joku zikina aipatzen. Baina, zuek ere esan dute, ostopatu egin dutela, hainbat gauza gaizki egin dutela, orduan, hori zer da, hitzakia, Ibai, benetan. Hitzaki bat, Claudio, zer iso esatetzut. Nik esan zut lehen hasieratik. Gu galdu badu izen da, guk ez daurako pasau kukaina, eta eurak gubaino bak izen deiarako, eta ole eurak irabazin dabilako, eta faldin dabilako, tengo dabilako loba, zer ditxen. Joku zikina, hoi esatea igual neko fortean. Somatu gana da, zuek ari zinetela guri pixkat, ez gure kontra bezek, eta guri ostopatzen, eta ez zinetela zuek urdin bezala lan egiten. Zuetze jarri gure ateparen, nik ineten iguala egiten. Ei, guazen zatitzea! Hauek! Orduan, zein zikin jolasten? Gero bai, gero hasi gaitu golaxe. Talde gorria, talde urdina. Komunikazioa erabili dugu, esan beharreko gauza batzuk behintzat atera dituzue, eskerrik asko egiteagatik. Benetan, horretarako erabili nahi duguetan egutegia, benetan. Hala eta guztiz ere, konturatu gara, guztiek ez dutela hitz egin. Batzuek isiltasuna mantentzen dute. Batzuek izango dituzte arrazoiak, estrategia akaso, edo bestelako arrazoi batzuk ere egongo dira. Hemen, 3 bikote nominatu aterako dira. Negutegitik desafiora joan daitezken 3 bikote nominatu. Baina desafioan, 2 hartuko dute parte. Lehenengo nominatuak, hau da gu 3 aukeratu dugun bikote nominatuak, horrek bai ala bai hartuko du parte desafioan. Eta bikote horrek berea arerioa aukeratzeko beta izango du beste 2 bikoteen artean. Az gaitezen ba nominazioekin. Adituok eta 3 erabaki duguna honako hau da. Desafiora joango den lehen bikotea Segone eta Natalia. Jakin dezagun zergaitik hartu dugun erabaki hau. Patxi. Bai, ikusi dugunaz, Segone arratsaldian nahiko gogor, baserritarrun batek ez dikola jokatu behar, bere bikote batekin. Orduan zapuzten du lana, eta hola etziok antzinera tiatzerikan. Hoixen jok arrazoiak. Zerbait esan nahi, Segone? Ados zaude hartutako erabakiarekin? Bale. Bale, zer esan nahi du, ados zaudela? Bai, ados zaudela. Orduan onartzen duzu, ez duzula ongi jokatu? Bueno, alei duriz. Entzun dezagun Kristinak zer kontatu behar digun. Natalia, ez pentsatu duzu libratzen zanik. Zatik, desastra etu zare bai. Baserritarron batek ezin du aurrenekoan kukilduta gelditu. Ola baino latza bakaitu naiz ni, eta isil demonia hortxe setut beti aurra.
isilik etxik hartu gabe seitu behar da. Hainbeste demostratu behar zinela, olako balientea zinela, eta aurreneko ostropozoan ja, neharrez hasizta, eta... Ja, baina eske neharrez da txarra. Osea, niretzako ez da txarra. Osea, da sentimendua. Segonerekin hitz egin alduzu? Ez. Zergatik? Ba, lehenbizi berkamena ez didalako eskatu. Eta gero esan didalako negarra ezin dela egin, eta niri, nik oso sentimendua naiz. Orduan, negarra egiten dut pozik nagonean, triste nagonean, orduan, horrekin jolastea niretzako... Natalia, baina zuk ez duzu konponbidea bilatu. Hori egia da. Bai. Oraintxe bertan esan didazu ez duzula Segonerekin hitz egin. Berak barkamenik eskatu ez dizulako. Ez degulako talde ona formatzen, osea, ez da itxuraren gatik Gaur goizean beste gauza bat esan didazu. Ja, baina gero ja frogarena eta gero ja txabolan gertatu den gauzak, ba, bueno, ez eski gustatu. Gogorarazten dizuet, hemen bikoteka jolasten dela. Bikoteka. Zure oinarria Segonerengan bilatu behar zenuen. Bai, baina nik ikusi dut, besteekin, osea, taldekoekin beste modu batera hitz egiten dula. Denekin igual hitzin dut. Bale, bai, niri hori ez dirudi, baina, bueno. Ba, denekin. Eta uiu pixkatein ure laguntzeatek eta gero negarrez nahi detzetun giduitu, ez dakit. Bueno, ez da estrategia horrela naiz. Jendea ezagutzen didana, ni beti negarrez egoten zela. Abarkatu ez baliz, bai, zaizu gustatzen. Segone, zure jarrera ere nahiko gogorra da. Orain ere. Esan nahi dut. Bueno, baina ez, hola da, nik hola kusten du. Hola kusten du, pixet adiazteko, pues uiu pixkat egin. Uiu pixka bat, egin ezu gestikulatu horrela egiten zenian, eta ni... Nik tortzeko esaten dizu. Horrela, eta niri hori, osea, kristo, osea, beneta. Nik esaten dizu, torri atzera. Bueno, zu baita ere ulertu behar duzu, pertsona bakoitza mundu badela. Ez dira denak zure estilokoa. Ikusi behar duzu munduan jende asko dagoela, desberdina eta ohituratu behar zea baita ere. Orduan ikusi behar duzu, ampliatu horizone. Segone eta Natalia, parkatu. Nik zera eskatzen dizuet. Hemendik aurrera oraindik elkarrekin egin beharko duzue lana. Bikote zarete oraindik. Nominatuak, arriskuan, baina lana egin beharko duzue. Zeuen bizitza baserrian mantendu alizateko. Mesedez, konpondu zuen artekoa. Konpondu. Nik uste gehiago itzen beharko luekela behaiek, alkarrekin. Ta ez, hemen gaudelako guz, hemen guekin idea desberdina azkaulako guendikan igual forzatu sentitzeia, eta orduan, baina bilak geho jute ganean hartu lasai bilok, eta lasai alkarri esplikatu nolakoa zeaten, da pixkat ze gaizki hartzen zuen bestiana. Jakin dezagun, hemendik negutegitik, bigarren bikote nominatua zein izango den. Zuek aukeratuko duzue. Talde urdinak, zuen artean aukeratu beharko duzue, argi dago Nataliak eta Segonek ja dagoeneko nominatuta daudenez, hauek ezin direla aukeratu. Banan-banan joango zarete eta hor ikusten dituzuen aizkorak erabiliko dituzue. Xabi, zu izango
berriz ere, Ama Lur eta Xabirentzat. Amaia, hartu aizkora eta aukeratu. Ibai eta Edurentzat. Aitane, kaixo, aurrera. Bueno, begibistan dagoenez, lau aizkora, Ainara eta Aintzaneren enborrean sartuta daude. Horrek suposatzen duena, horrek esan nahi du, arriskuan zaudetela momentu. Bai, dana mango dut, listo. Bai, baina, nik jakin nahi dut, besteen aizkorak, lau aizkora esperatzen dituzten? Bai, nahi dut. Zergatik? Jakin zergatik. Maitane? Ni ustez bikote indartsunetarikoa izan leikeako. Ainara? Bai, baina haula lehiaketa grupala. Bai. Joaten bazarete gogorrakoa, grupoa debilitatzen duzu, Hori egia da, baina azkenean konkursoa azkenean parejak adoia, ez? Orduan behiratzen dut parejako finala. Baina guri botatzen behar guzti gorriak joango dira finalerara. Joango dira finala guztiak. Arrazoiak eman da, bigarren bikote nominatua, Ainara eta Aintzane, eta orain, hirugarren bikote nominatua zein den jakin behar dugu. Adituok eta hirurok erabaki duguna honako hau da. Desafiora joango den hirugarren bikote nominatua Amaia eta Maitane. Zeratik? Patxi. Bueno, bai, nik esango diot, Amaia eta bere bikoteri, batez ere bere bikoteri lehenbiziko, oso haul ikusi dutela ardi zai eta hoitan. Eta orduan, basarritar bat hainen haul ikusiz, antzinera tiatzeko zailtasuna dila. Eta zu bertzan Maiak, goizinen bazintxune erronka ondisumarrak, gero proban ikusko inola eta gauzak, baina geroan langa pasatzen ere 2 metro xutzuin o metro bat. Eta oso gutxi demostratu duzu. Ekilibrio espaldin bat. Bueno, baina demostratu behar da. Baina demostratu ze demostratu. Ez paukat ekilibrioik ezin de demostratu. Egan ezin de din. Bilatu modua, goizin esan duzu, gero probaten... Saiatu inaz. Goizin esan duzu, unek azazkala hundiek daztakin zerta demostratuko zinula eta geroztu asko induzu. Saiatu inaz. Gehiago ezinun. Gehiago ezinun. Egi eskuak, hor dire. Bai, baina gehiago ezinun. Ni neria saiatu inaz. Pues aurrera tiatu, gehiago saiatu duzu. Bai. Osa, nire ustez proba izen da proba frakaso danon aldetik. Osa, ez dugu ondo gestionau, igual, ino bese, porque fangari hor ardi danan gana, dana sasen junto, sana probat imposible baina hori taldekako lana aztertu dugunean kontuan hartu dugu. Baina guk orain, parkatu, entzun. Guk orain egin duguna izan da bikoteka egin duzuen lana. Aditu hon eta hiruron erabakia izan da eta onartu behar da. Bai, onartzen dugu. Eskarrik asko. Negutegi honetan egin beharrekoa egin dugu. 3 bikote nominatu agertu dira. Aintzane eta Ainara, Amaia eta Maitane, eta Natalia eta Segone. Natalia eta Segone, zuek bai ala bai parte hartu beharko duzue froga horretan, desafioan. Adiegon, zuek gau honetan erabaki bat hartu beharko duzue, baina bihar esango didazue zein den. Erabaki hori, honako hau da, zuen adarerioa aukeratu beharko duzue beste 2 bikoteen artean. Nik badakit, orain arte, zuen arteko komunikazioa ez dela erraza izan. Segone, saiatu, mesedez. Bai, nigai. Natalia, lasaitu. Bueno, badakizue, talde gorria, lo egitera, baserrira. Eta talde urdina, gaua pasatzera, txabolara. Zorte hon, gaba hona pasa. Segone da persona bat oso, antzinerak uste dut neria eta punto. Pues bueno, igual ez du bertze rekursorik, ulertzen? Natalianen rekursoa da, hortan refusatzen da, negarre egiten du, ateratzen du, azaleratzen ditu bere sentimenduak horrela. Eta Segone da, nik indutau, eta ez du bertzerik ikusten. Orduan, arazo larria dute.
ere sartzen denok hori lehenengo gauza. Hostia, hori mantia hori ikarri zu? Armi armandia dago horre, Hor! Eta bera, armi bat! Baina ez da niri! Hora, aiba bertxea! Bi maitane, bi. Bat? Ze ondo, bixar, kriston pikadurak! Ez du are! Nik emetxe, baina nik emet. Bueno, biharra okulatzen badigute. Guztia emango dugu. Dan, oia, eta dan emango dugu. Berriz etortzeko. Bai. Oida, juten dala a demostrar hor, Osa, proa muerte eta... Ya te digo, dauko penia gorrixa ez da bila zera hain. Bestela igual ondion adolitzen izan talde oso, baina, bueno, bat fango atxera. Politxo izintzen. Gorri bat, ekiboi pareja bat egin bezan nominato, politxo izintzen. Morbo egingo. Ja, hori bai. Nataliak eta Segonek pentsatzeko asko dute, eta baliteke lo hartzeko arazoak eukitzea. Venga, biarrate! Agur! Desafioa, buruz buru neurtzeko aukeratu duzuen bikotea da... Zer modu zinuzue? Bastante gaizki. Ikongi ez? Zerrunka errakatetxuk? Ja norbait ibiliak horrezaka, hortik? Ikondo, Segone. Ikondo induglo, Amatin. Amatin, ez arron ongire, baina bueno. Urdinek ez bezala, gorriek loseko egin dute. Gure gimnasta den Iratxek, bere taldekideek gorputz gogamen oreka aurkidezaten saiatzen ari da. Hola, Jarri, guain hartu eta hoidek. Hori da. Eta hola, gora, ikuskoek, hola. Eta zu gora. Hola, estirauko zaizkike, ikuskoek. Venga, Dios. Horro. Mantendu hor. Nahiago ez farduak hartzea jutea, Eduren ardurak ez dira Iratxeren klaseak bezain sakonak. Inauen alisado de keratina atortzeko na. Horan ja nator ja prest eta ja kamaran aurrien pues egoteko ja beti. Urrengorako, en plan... Urrengorako, bai, baina, garesti, bai. Mendik aurrera, kasu egingo dizutzen, eta, aizkotan entzun duten plan keratinari buruz en plan tratamendua, baina ongoen hor, bizkatxo bat... Sekero zenota, hostia, honena da, William, hostia, txamal. Keratina. Keratina, William, hostia, honena hori. Ni keratina, keroseno, ni hostia. Ni programatik nire ilearekin joango, nahi. Super sano, jo. Osea, tras. Auzolan probako galtzaileak izanik, talde urdinak abereekin egin beharreko lan gogorrenak burutu beharko ditu. Zein bar dugu? Behiek emendaren nahi bar dugu? Hombre, klaro. Kaka hori da, satza, tximaurra. Hori garbitu behar dugu? Bai. Venga, hasi ba, la hostia, Xavi. Hau en plan, zen aska, no? En plan, naska, horrek ez da moten naska bape, me cago en la mar. El dio fuerte, hace Cago en Dios. Sí, hori ganabla horra, Xavi. Edu! Baina, lagundu pizkatzo bat, no? Ahí va. Goguakin, egotzu goguakin. Bildu pixkat. Venga. Guazen aska. Lehenengo impresioa, en plan, kaka ikusi dudanean, izan da, en plan, boa, tu. Zeu zaina, ez? Homora. Hau, oitu itxenda, ahi ba. Ezin dut, ezin dut, basabitz ba. Ez que, palarekin ezin dut bildu. Venga, la hostia, actitud da por bat, la hostia. Eta orain ardiena egin behar dugu edo? Ardiena eta txerrixena bebai. Banaka. Aurrera, maitia, banan. Venga, va, chaval. Ahí va. Vale, venga.
Venga, du! Bai, hori, danak! Io, baserritar itxura, Bai, zabi bezala. Nik uste den plan nire burua, baserri batean ikusten dudala eta Zabirekin, den plan, Zabi, ni, txerritxoak, behiak, erdiak eta ondo. La casa la pradera, horre, belardi bat. Nik uste dut ondo litzateke. Bai. Natalia eta Segoneren arteko lizkarrek ez dute etenik. Bien arteko distantzia gero eta handiagoa dela dirudi. Baina desadostasun hauek albo batera utzi beharko dituzte akordio bakan batera iristeko bada ere. Bueno, 3 bikotia izorte hon, eta mandena, Saiatuko gea. Saiatuko alguzi ematea. Oida. Ez dakizien jungo den, baina, esperientzia polita izan da, lagunak egin ditugu, eta, Ezkegu trio kalabera gara. Hombre, gea las 3 maris, la caca, la mierda y la porquería. Ze pena. Gogo errema. Eta segon egin lasai, desafion. Trailo, Burukin, da biok ondo ente ditu, eta ondo hitzein, da... Lasai. Gero despeditzeko aukera edukiko du. Hau da gure despedida. Hau da gure despedida. Gero torriko dira, ez duten agaldu. Orduan, bueno. Benetan, ez dugu aukera en plan Zabi musu emateko. Oain eman behar ditugu. Ke ba, ez maitia. Hostia puta. Hemendik ja bikote bat, gero jaztat bueltatuko. Juten dana, pena bat izango da danontzako. Baina, burrukatzea danok, así que ánimo denoi, suerte, eta por todas. Esan nik uste dut, Segonetan Natalia guen dikan ez dutela erabaki zehatzik hartu, nik uste dut pixkat proba ikusi orduko horri igual hartuko dutela erabaki zehatzen bat. Baina nik esperantza dauket, Aintzane eta Ainara hartuko dituen ze hori dauket, Nataliak eta Maitanek erlazio nahi duelako konbibentzin eta beha salbatzeatik. Eske haiekin oso ondo nago, eta Natalia es un amor, eta Maitane nik uste dut en plan oso berdinak garela, eta en plan kimika ona dagoela gurekin. Eta bai da mutzen naiz en plan bera nominatzea, bai, ez dakit zergatik egin nun. Baina, izan zen en plan Amaiagatik, Amaiarekin ez daukat, relaziorik, ez dut berarekin hitz egin, eta baina, ez dakit non nengoen burua benetan, baina, bai, tontolapikoa naiz. Venga, Superedu! Egurre bacalao! Yo! Ainara, ze prest? Prest. Dios! A tope! Edu, Itxaron, A tope, Natalia eta Maitane! A tope, agur! A tope! Natalia eta Segone, ongi etorri desafiora. Eskerrik asko. Egunon. Berdin. Ainara, Aintzane, egunon. Amaia, Maitane, egunon eta ongi etorri ere desafio honetara. Segone, Natalia, ze moduzko gaua pasa duzue? Bueno, ez gainegua, utza. Ez du izkera honitzikin, ezka honitzik egon du, Zergatik? Nire pixke minutan hau eta gure ere pixkatu hori, bueno. Zergatik? Bueno, ez zaiten ungi duitu unen egoera, eta, bueno. Zerta gaizki iruditu zaizuna? Negar egitearena, bere jarrera? Bai, igual uste gabeko bat izan da beriare, baina, bueno, ni hola naiz, eta guiu pixka dinean, eta, bueno. Gauzak orduan, hotz mantentzen dira, Natalia? Asko. Ba, lau emakume, hori azpimarratzekoa da, lau emakume urduri. Triste. Akaso, claro. Ni urduri. Zuek aukeratuak izango zaretela uste duzu orduan? Azkenean beti pentsau dugu ez, daukogu 50 posibilitate hori pentsau dugu azkenean bebai, hortan. Eta nik badakit, Natalia eta biak daukazue harreman berezia. Bai. Natalia negarrez egon denean, bera kontsolatzera joan zarelako, eta zuk uste duzu Nataliak
txampon hori emango dizula. Ni momentu bat bezian bestot nahi izan jun bere gana presionatzen edo Natalia garela lagunak edo ez, nik ulertzen dut hau dala lehiaketa bat, ulertzen dut beraiek igual aukeratu bidauela gubion artean eta ikusi bidauela zein da eurentzako hobiena. Ainara, Entzane, Maitane eta Nataliaren arteko harreman rollo horrek zuen kontra egingo du? Nik beldurra dauket hori pasatzega. Pentsatu duzu, bai, pentsatu dut, bai. Eta gaina oso ondo eramaten dira, eta... Euren esku dago arerioa nor izango den aukeratzea. Argi daukazue? Bai. Bai, ezta? Bueno, bat desafioan, buruz buru neurtzeko aukeratu duzuen bikotea da... Bueno, ados jarri gara, eta aukeratutu Amaia eta Maitane. Amaia eta Maitane. Zergatik? Bikote bat inbarta. Ni barkatu eskatu nahi dizuet, baina hau ez da erraza. Gure talde berdinekoa zeate, eta, bueno, pentsatu dugu hoberena froga iteko zuekin izango dela. Ba, Natalia, gauza bat esango dizut. Nik ez dakit eurek. Baina harrituta utzi nauzu. Jokua da. Maitane? Jokua da. Bueno, eta Ainara eta Intzane pozik eta lasai, ezta? Oso pozik. Ni lasaitasuna, buah! Zorionak. Eskerrik asko. Baserrian jarraitzen duzu. Eskerrik asko, ue! Segi. Bueno, a tope, Eskak, a tope. Ondo pasa. Natalia, eta segonez dituzue besarkatzen. Ondo, ondo. Ez. Bale, bez. Pentsatu dugu Ainara eta Intzane, frogantan igual indar gehiago zakatela, eta arrisku gehiago geukala kanporatzeko. Nik enagoen nola jokatuko, nik beste bikote aukeratuko nagoen. Lehenengoa jokua da. Eta irabaztea etorri gara, orduan... Taka, nervioak bota ditugu, eta buah, zelan lasaitasuna daukat orain. Buah! Ba, denbora oro, hemen atzean daukagunari buruz hitz egiten ari gara, hau izango da desafio proba. Hor ikusten dituzuen enborroiek zatitu behar dituzue. Zatitzeko erreleboka egingo duzue. 2 minuturo aldatuko duzue. Kristina, gomendio bat eman beharko diegu? Pazintzikin eta alduen txukunena aitzea. Arau bata, eskukin ezin diozuela bulkatu eurrei, korputzekin ez dare eta aizkoakin gutxigo. Eurrek bere gizer hori berdo aurrea. Hori kontuan hartu, Mamar dugu gogor, errela, klak. Ez du baji mamar, Bueno, bikoteok, presa doete zuen tokietan, gogoratu 20 minutu daukazuela enborrak botatzeko guk zehaztutako eremu horretan. Esan behar dut, aurretik ja babesak jarri dizkizuegula, minik ezartzeko, beraz, hasiera emango diogu. Erne, 3, 2, 1, lanera! Venga, Maia. Venga, Maia, venga. Venga, guazen. Venga, hostia. Gogor. Venga, Maia, hostia. Super hondo, Guazen, venga. Venga, gutxi falta gato. Apa, neska. Berke izatea da. Guazen, venga. Aldaketa! Maitane eta Natalia. Barrura. Hemen edo atzetikan. Gaitik. Gaitika. Eutxi aizkora. Lasai. Horrela, ez? Gainbera. Horrela. Vale. Eutxi aizkora, lasai. Ondo. Segi hor. Hola. Aizo, patu beste hankan zinen, hau gibelin. Hola. Maitane, ondo zehazta, segi hor.
Apa, Natalia, animo, argi izan. Ega, eutxosta. Baserritarron bat izateko aukera betutzuta. Ega. Segi, ez etxik hartu, segi holaxe. Grazio, zelaio. Bai, zelaio matiko. Bai, zelaio, zelaio. Bora, baina, nire koska, nire matxo zeitu. Hemen ez? Bai. Kriston gogorra. Erke izan Maitane. Segi hor. Segi goi hortatik. Hor, berati, hor, lasai. Segi hor. Adi, aldaketa! Amaia eta segone barrura. Hartu goi goi. Aldaketa? Hola. Hori, zuzenago, Sei, Amaia, sei! Eman eure! Sei arki! Venga. Sei arki, sei! Ez etxi, sei! Arki, hola. Venga, primeran. Apa, Maia! Eutxi arki! Venga, segone. Mala hostia, que salga. Horror, arki! Primeran! Erdia, arrozatuko korreki. Beikikoa, tapa! Hola! Lujo! Maia zu gogor. Ona, aurrizio, korre. Apa, Maia! Korre hanko aurrego. Hola! Adi, aldaketa! Maitane eta Natalia barrura. Hola, hartu aizkoa, hola! Erki, hortxe! Hemen emati jot. Bai, hor zelaizia, hortxe. Ema Maitane, eman. Sei Maitane! Venga, segi. Hola! Me cago en la leche, venga. Gaur ustenako baserritarron bat, venga. Venga. Baserrin ez da behin etxik hartu behar, sei aurrea! Venga. Venga. Zuke bali jozuleak itxi, Maitane! Zure aldea, Maitane! Hor! Adi, aldaketa! Amaia eta segone barrura. Venga, Maia. Bueno, hartu segona. Hartxoko intikan, Goi hortan, Amaia! Goi hortan! Venga, primera. Bai, bella iti! Venga, hostia. Hori da. Venga, Maia, venga. Vuelta segona! Venga, Maia, venga. Zelaixi marga intikan, hola. Lehen hartu dut paria, gehiago hartu gobe, zelaixi marga. Hor, primera naiza! Venga, Maia, venga. Eman goitik da, behitik, Go. moztu! Hartu arraza, Ez boto zelai, venga. Etorri nahi Esku guztita, esku liberatu bizkoa. Lasaitasunez, Amaia, venga. Golpe limpio. Venga. Sego gure adela. Kontuz. Venga. Hortxe! Venga. Sei arki! Gure adela. Bazen. Sei arki! Hola. Jarraitu. Adi, aldaketa! Maitane eta Natalia lanera. Aurreko puntu. Eutxi hortxe! Venga! Apa, Maitane! Venga! Maitane, ondo guazta, segi Emakume bizkorra, eutxi hor! Venga! Sei arki! Venga, ondo guazta. Hola, oso ondo guaz, Maitane. Ondo guaz, zure aldeen. Ja, seguro. Venga, ez etxi! Lasai, descansa. Zu, tranquilo. Fuerte, ez duan. Apa, ez etxi, sei! Adi, aldaketa! Amaia eta segone lanera. Aurre honta sartu, Ez da raio martzaiuta. Hola! Hortik, primeran! Ondo, guazen. Bazen, arkei ez. Sei goiti bakarra manez. Arrotu goiti. Venga, Maia, venga. Sei arki, Amaia. Venga. Eutxi goi horrei, eutxi. Venga, Maia, venga. Guztia doi. Gogor. Indarraki. Da gugu oportunidade bat. Erdi jorta dago bizkoa. Erdi jorta. Venga, Maia, venga. Horro. Venga, Maia. Ezak, sartu bizkora. Aikora. Sei. Venga, Maia, Eman venga. horre. Ez de txik hartu. Beira, Desafioa bukatu da. Hostia, barruda, abuela! Launtzein duzu, launtzi zuari duzu. Txoka, hau da bikotea, Uste ondo jokatu gauela, Oso, ez guri indeu. Gure eskuke sinale huela, zozatik zozi indeula. Ekipo horako. Bai, venga.
Hola, segitu ardu aurrera, Aurrera, bai. Desafioa bukatu da eta ja dagoeneko badakigu zein den irabazlea. Bikote irabazlea, Segone eta Natalia, zorionak. Eskerrik asko, zorionak, bikote. Bueno, zorionak, nik esango nuke bi arrazoirengatik, alde batetik proba gainditu duzuelako, baina beste alde batetik dagoeneko gauzak asko aldatu direlako. Asko. Proba irazit ondan asko kambiatu da. Gauzak ondo doazenean orduan... Ez, bueno, baina... Normal da, ez? Eta, bueno, eta prueba iraztea baitere, erakusten digu, bikote hona indeula, eta, bueno, hemendikan aurrera. Segone eta Natalia, baserrian jarraitzen duzue. Mi esker. Segi. Oidek. Gero arte. Gero arte, aio. Agur. Agur. Batzuk badoaz, baserrira. Gauza bat esan behar dizu eta harrituta utzi nauzue. Bai Maitane eta bai Amaiak. Enborrari nola ematen zenioten ikusita. Aipatzekoa da. Oso zaile, eta txapelak entzeko moduko lan hain duzu, Amaik aldiz esan dizu eta horra izinetelene, mundiala izinetela, eta kriston pena dauket, joke olakoa da, eta zuk aldu beharra izatea. Baina gu, ja, hobenak. Mundiala izatean ez. Hemen demostratu deu, illeikela. Illeikela. Maitane eta Amaia, eskerrik asko, baina kalera jaitsi behar duzue. Segi. Abazen. Eskerrik asko. Aio. Baitan edeman pixka honetan, erakutsi dit, aurre iritzi bakarrikin ez talagatu behar. Eta uste, baitan izan dela, una txika 10. Oso esperientzia honara bat berakin eta oso gustora aukidoten bikotiakin. Baserritik kalera daramatena da esperientzia gogorra, baina oso polita. Niri animalik eta baserriko bizitza asko gustatzen zait. Orduan, kristonpenakin eta bueltatzeko gogoki, noiz baitez, igual baserriko bizimodu hori probatzera. Amaia eta Maitane dira kaleratutako lehen parte hartzaileak. Baserritik kalera ahaztuko ez duten lezio bat daramate. Bizitzan azken arnasa arte borrokatu behar da.